Kaixo guztioi, ongi etorriak izan zaiteztela GZ podcasten programa berri batera. Gaurkoan, material estrategikoek egungo testuinguru energetikoan daukaten garrantzia aztertzen ahaleginduko gara. Programa hau testuinguru energetiko globalaren baitan egiten dugu, non trantsizio energetiko batean murgilduta dauden batez ere herrialde industrializatuak edo garatuta dauden herrialdeak. Energiaren nazioarteko agentziaren aurreikuspenak ez dira oso baikorrak energia kontsumoari edo ekoizpenari dagokionez. Erregai fosilen ekoizpen pikoak, petroleo gordinak, petroleo konbentzionalak, gasak, uranioak edo taikatzak atzerakada itzela bizi dute. Haien ustiapenean errentagarritasun arazo handia daude, petroleo konpainiak galera ekonomiko gero eta handiagoak ari dira izaten, eta horrek bultzatuta desinbertsioa da nagusi batez ere erregai fosiletan. Honen baitan, herrialde askok energia berriztagarrien aldeko apustua egin dute, baina noski, energia berriztagarrietarako azpiegitura ez da ezerezetik jaiotzen eta hainbat mineral eta hainbat baliabide naturalen ustiaketa du ezinbesteko garatu nahi baldin bada. Hemen berriro ere energia kolonialismoa eta sakrifizio eremuek hartzen dute garrantziak. Izan ere, energia ustiaketa honen kaltetu handienak garatu gabeko edo garapen bidean dauden herrialdeak dira. Azken finean, herrialde garatuek kutsadura esportatzen dute eta produktu garbiak importatzen dituzte, bere sektore ekonomikoen elektrifikazioa edo kutsadura eza sustatzeko, nolabait esateko. Honekin batera, potentzia nagusietan aldaketa estrategikoak eramaten ari dira. Azken finean, baliabide mugatu hoien kontrolerako norgehiagoka geopolitikoak ari dira hartzen garrantzia itzela. Trantsizio energetiko honen lasterketa geopolitiko bat ematen ari dela esan genezake, eta horretarako mineral estrategikoak kontrolatzea ezinbestekoa dela ikusiko dugu programa honetan. Bestera batean esan da, Txina eta Europa eta Estatu Batuetako herrialdeen arteko norgehiagoka hori puri-purian dago garatu gabeko hainbat herrialdetan, eta programa honetan horrekin lotutako gaiak aztertzen ahaleginduko gara. Horretarako, gaurkoan gure artean, Gorka Elorriaga geografoa izango dugu. Gorka Elorriaga geografia eta lurralde antolakuntzako graduan lizentziaduna da Euskal Herriko Unibertsitateari dagokionez, eta oroar lur arraroak eta mineral estrategikoak bere gairik gogokoena dira eta aditua da era horretako gaietan. Gorkak hainbat datu eta hainbat adierazle erakutsiko dizkigu norgehiagoka geopolitiko honen berri emateko. Eta besterik gabe eta programa izteko gogoratu gure podcast kanala hainbat eremutan aurkitu dezakezuela. Lehenik eta behin iVoox eta Spotify plataformetan gaude GZ podcast gixara, eta Telegramen GZ edapena difusion kanala bisita dezakezue gure programak eskuratu nahi badituzue edo programa hauek ere zabaldu nahi badituzue. Beti da plazerra eta beti da eskertzekoa gure programen edapenean ere parte hartzea entzule gixara. Beste alde batetik, Twitterren ere jarrai gaitzakezue GZ_podcast gixara, eta gogoratu gurekin batera lanean ari den programa paraleloak, hau da Galliko de Santzerrinek ere duela kasi hilabete edo kontu bat irekizuela, eta jarraitu nahi baldin baduzue, bere Twitter edo isako kontua @galliko_DSC da. Besterik gabe, ekin diezaiogun programari eta gozatu gure programarekin. Aurrera. Arratsaldeon ikusentzule guztioi, gaurkoan geopolitikaren alorrean gai interesgarri bat ekartzen dizuegu, lur araroak, mineral estrategikoak eta Txinaren baitan honek daukan zeresana
eta mundu mailan ere dauka zer esana. Horretarako gurekin daukagu Gorka Elorriaga geografian aditua. Ongi etorri Gorka. Opa, Ander, arratsaldeon. Eskerrik asko hemen izategatik. Baita zuri ere, beno beste geldiunerik gabe, has gaitezen ja hitz egiten mineral estrategikoen garrantziaz. Hasiera batean lehenik eta behin, naiz eta zuk ja beste programa batzuetan aipatu duzun, gustatuko litzaidake gaia hastea pixkat ikusentzule jakin dezaten, pixkat mineral estrategikoak zer diren eta gutxi gorabehera zeintzuk diren, ez? Ze sailkapen mota jarraitzen duten. Bueno, nahiko simpleki adierazteko, mineral estrategikoak izango lirateke segurtasun nazionalerako, ekonomiaren garapenerako eta energia trantsizioerako ezinbestekoak diren mineralak, ezta? Kasu honetan, adibidez, lurrararoen kasuari dagokionez, lurrararoak izango ziren taula periodikoko 15 lantanoide, bai eta eskandioa eta itrioa, dituzten propietate bereziengatik lantanoideekin batera sartuko lirateke. Hala nola, propietate optiko eta magnetiko bereziak. Adibidez, temperatura altuetan rendimendu handia baitute. Bai eta, adibidez, litioa, kobaltoa, kobrea eta nikela, beste asko beste, ze propietate dituztelako, ezaugarri berezi batzuk dituzte, hala nola, eroankortasun elektrikoa eta termikoa oso handia, magnetismo indartsua eta erresistentzia kimiko eta termikoa. Giltzarriak edo funtsezkoak dira industria estrategiko askoren erabilerarako, ezta? Bai, aplikazio praktikoak oso ugariak dira, adibidez, energia trantsizioan, haize errotak, panel fotovoltaikoak, bateriak adibidez, ezta? Energia gordetzeko bateria ezberdinak, bai eta digitalizazioan telefono smartphone delako hauek, ezta? Telefono adimendun hauek, panel fotovoltaikoak, ordenagailuak, sare elektronikoak, industria militarrerako ere, adibidez, misilak, dronak, sistema aurreratu ezberdinak osatzeko, oso garrantzitsuak dira, ez? Adibidez, esan bezala, mineral estrategiko ezberdinen kasuetan, adibidez, litioa, ibiltzeko tresnen bateria hauek sortzeko, ezinbestekoak dira, hau da, energia biltegiratze edozein sistemak balioko dute, gutxienez 95% bateriak litio-ioiekin egituratuta daude. Horrez gain, gailu elektroniko eramangarriak ere egiteko, edo adibidez, kobaltoaren kasuan, baterien katodoak bateria elektrikoetarako, supereleak, hau da, mikrochip delako hauek ere osatzeko, turbina eolikoen komponente ezberdinetarako, edotaz, azkeni, lurrarraroen kasuetan, iman iraunkorrak egiteko oso garrantzitsua dira. Adibidez, haize turbinetarako, edo LED argietan, edo laser ezberdinetarako, edota pantalla taktilak, gure smartphone hauen pantalla taktilak sortzeko. Eta zentzu horretan, mineral estrategikoen eskaria aurreikusten da gora egingo duela, ez? Azken finean, krisi energetikoaren testuinguru honetan, bere demanda edo bere eskariak hazkunde esponentziala izango du. Zer azaldu dezakezu kontu honetaz? Bai, erakunde nazional eta nazioarteko erakunde askok esaten duten bezala, adibidez, US Geological Survey, hau estatu batuetako geologia erakunde garrantzitsuena izango da, erakunde publikoa, edo adibidez, energiaren nazioarteko agentziak, ez? Hau OCDE-ko herrialdeek osatutako erakunde bat izango litzateke, eta erakunde hauen arabera, mehatxe implikazioez gain, nahi badago komentatu aldogo apurra laburki, eskari proiektzio hauek gorakada esponentziala izango dutela, bai energia trantsizioa, bai digitalizazioa, eta bai industria militarraren gorakara den ondorioz.
Adibidez, datu gutxi batzuk emateko, litioaren eskaria 2040erako ehuneko 4.300 handitzea espero da. Kobaltoaren eskaria adibidez 2030erako ehuneko 300 hasiko dela aurreikusita dago, edota lurrarraroen eskaria 2040erako ehuneko 600 handitzea espero dela, ez? Beraz, ikusten den bezala, eskariak asko hasiko dira, mehatxe implikazioak izugarriak dira, esan ditugun industrien ondorioz. Da adibidez, energiaren nazioarteko agentzia honek azpimarratzen du elektrizitate sare bat eraikitzeko berriztagarria dena, erregai fosilez elikaturiko sarea baino mineral intentsiboagoa dela, eta erabilera militarreko aplikazioek ere, ala nola sistema gidatuak, edota komunikazio eta bomba adimendunetan, ez da? Hau da, adimen artifiziala edo inteligentzia artifizial delako hauek gidatuta dutenak, garrantzi estrategikoa areagotuko dute mineral estrategiko hauen kasuan. Beraz, eskaeraren proiekzioak gorakada handia iradokitzen dute paradigma berri honen aurrean, eta egoera horrek energia krisiarekin kombinatuta materialen eskaziaren eszenatoki bat sor dezakela aurre ikusten da. Eta ondorioz, gatazken areagotze bat emango dela lehen gaietarako sarbidearen inguruan. Ederki, pixka bat era honetan laburbildu dugu zein den mineral estrategikoek trantsizio energetiko berri honetan izango duten garrantzia. Laburpen hau egin izan dugu era motz eta labur batean, zeren Gorka Elorriagak aurretik ere grabatuak dauzka programa batzuk mineral estrategikoen eta lur arraroen inguruan. Horien artean aipatu behar da, 2022an zehar, Javier Muruzabalekin hizkuntza bezala gaztelania erabiliz, materiales estratégicos y contexto energético global 1 y 2 programak, hau da, 2 programa grabatu ziren horren inguruan, eta duela gutxi, GZ Podcast euskeraz abiatu eta gutxira, Carlos Turrillasekin batera, Gorkak, Ukrainiako lurrarraroak eta mineral estrategikoak borroka geopolitikoaren baitan saioa ere grabatu zuen, azpimarratuz, Ukrainiak bere lurzoruan dauzkan mineral estrategikoak eta horiek nola baita ere bilakatzen ari diren nolabait esateko norgehiagoka geopolitiko baterako estenatoki bat. Beraz, audientzia animatzen dugu entzunez baditu programa hauek, entzutera, benetan merezi duelako, informazio benetan argigarria ematen duelako Gorkak kontu hauen inguruan, eta programa grabatzen ari garen programa honekin lotzeko abagunea proposa ere izan daitekelako. Behin definituta, gutxi gora era zer diren mineral estrategikoak era labur batean, urrengo puntura basako gara, ondo iruditzen baldin bazaizu, eta kasu honetan, pixka bat lotura ditugu, ez da, lur arraro eta mineral estrategiko hauek mundu mailan nola banatuta dauden, hau da, zer herrialdetan kokatzen diren erreserba nagusiak, ez da? Bertan, argi geratuko da, herrialde jakin batzuek nagusitasun erabateko dutela bertan, eta horregatik, Gorka, esplika iezaguzu, nola banatzen dira mineral estrategikoak puntuz puntu mundu mailako herrialde desberdinen artean? Lehenagoko, Carlosekin grabatu nuen saio horretan, laburki komentatu genuen bezala, mineral estrategikoen banaketa geografikoa ez dago uniformeki banatuta, eta horrek lehia geopolitiko bat pizten du. Litioaren erreserbak badibidez, Hego Amerikako triangelu litiferoan egongo lirateke, gehiengo hein handi batean, adibidez, triangelu hau osatuko zuten Txile, Argentina eta Boliviak. Eta Australian ere kontzentrazio handiak daudela ere badakigu. Kobaltoaren ekoizpenean, Kongoko Errepublika Demokratikoa da nagusi, eta kobrea eta nikela herrialde anitzagotan ekoizten dira. Txile, Peru, Indonesia eta Rusia barne izango lirateke baita mineral estrategiko honi dagokionez. Eta azkenik lur arraroen prozesamenduaren ehuneko 60 inguru,
Txinaren esku egongo litzateke, eta kontzentrazio horrek estatu batuen Txinaren eta Rusiaren arteko lehia estrategiko hori areagotuko luke, segurtasun eta baita elikadura kate industrialaren kontrolagatik, ezta? Hau apurat labur bilduz, baina datuetara ere joan algara, eta datuei dagokienez, adibidez litioaren kasuan, ezta, triangelu litifero honetan, Argentinak munduko litio erreserben 121 izango luke, Boliviak 120 eta Txilek 112. Hau da, hiruron artean munduko litio erreserben erdiak bereganatuko lituzke. Australiak ere 110 bat izango luke eta Txinak beste 108. Beraz, ikusten da litioaren kasuan, Hego Amerikak pisu handia duela. Erreserba estrategikoai dagokienez behintzat. Kobaltoaren kasuan, Kongoko Errepublika Demokratikoak munduko ekoizpenaren 70% osatzen du, Rusiak 4%, Australiak 3%, eta Filipinek 3% baita. Eta kobaltoaren 80%, badakigu energiaren nazioarteko agentziaren arabera, 80% artisau mehatxaritzatatik datorrela. Hau da, ez dakit ikusi duzuen noizbait, olako Ander esan. Galdetu nahi nizun, audientziak jakin dezan hobeto, zer da artisau mehatxaritza? Hori da, ez dakit ikusi duzuen noizbait, sare sozialetatik eta nahiko mugitzen diren bideo asko daude, non ikusten diren, artisau mehatxaritza hau, oinarritzen da azken batean ume txikiek mehatxaritza prozesu hauetan parte hartzea, mineral estrategiko hauek, adibidez kobaltoaren kasuan, erausteko, ezta? Erausketa prozesu honetan, ume txikiak, adibidez 12 urteko ume txikiak, sartu behar dira zulo horietatik, helduak normalki ez direlako sartzen zulo horietan, edo kolapso arrisko handiagoa dagoelako. Beraz, nik suposatze dut saio hau entzuten ari direnak, gehienek noizbait ikusiko zutela horrelako bideoren bat. Egoera zinez lazgarriak, azken finean, herrialde garatu eta industrializatuetan, umeek lan egitea orokorrean debekatuta dago, adin jarkin batera arte, hau da, nerabeak edo helduak diren arte, eta herrialde horietan, umeen lana erabiltzea, ikuspuntu ez da, etiko eta legal batetik ere, zelitzateke posible, ez? Beraz, gaur egun aplikazio industrialeko mineral asko eta asko ikusten da, aurren esplotaziotik edo datorrela, ez? Datu zinez esanguratsua. Bestetik, galdetu nahi nizuke, labur batean esplikari ezaguzun, ez dela gauza bera, ez da, herrialde batek izan dizakeen erreserba naturalak, erreserben estimazioak, eta gero erreserba horiek ustiatzeko izan dezakeen kaudimena, izan dezakeen gaitasun, ez da? Batera bat, horra azken batean, kasu gehienetan, konpainia pribatuak daude, etekin edo mozkin ekonomikoak bertatik ateratzeko, edo zein erakunde pribatuk egingo luke bezala. Beraz, zuk esan duzun bezala, ez da bardina, herrialde batek izan ditzakeen erreserbak, edo mehatxe inguruak, herrialdeak prozesatzen duen edo aktibo estrategikotzat izan dezakeen erreserba baino, ez da berdina, ez? Adibidez, esan ditugu, adibidez Kongoren kasua, ez? Badakigu zenolako enpresek hartzen dituzten mozkin ekonomikoak Kongoko mineral estrategikoetatik, ez? Eta segurazki beste tratu bat izango balu, Kongoko estatuak diru sarrera handiagoak izango lituzkela, ez da? Hori adibidez, Burkina Fasoren kasuan ere ikusi da, ez? Komentatu, lehenagoko zuk egindako saioan, Sahelen inguruan oso interesgarria dena gainera, badago datu bat, esaten duela, Ibrahim Traore gobernuan sartu baino lehenago, Burkina Fasoren estatuak, Frantziak erausten zuen urreari dagokionez, $1.000.000 lortzen zituela, tonelada bat urre eraustearren. Eta gaur egun 18 biderrez biderkatu dela kopuru hori, ez? Orduan ikusten da. Adibidez esan dugu, ez? Errekursoak esan ditugu adibidez, kobaltoaren edo litioaren kasuan, baina adibidez kobrearen kasuan, Txile, Peru, Estatu Batuak edo Txina izango lirateke herrialde garrantzitsuenak,
Eta adibidez, nikela ere oso mineral estrategiko garrantzitsu badela, Indonesia, Filipinak eta Errusiak ere izango lituzkela reserva estrategiko nahiko garrantzitsuak. Lur arraroen kasuan, ez da, adibidez, nun daude reserva handiak, Txinan, Vietnamen baita, Brasilen, estatu batuetan ere portzentai handi bat dago, Myanmarren, Australian, baina findaketari dagokionez eta prozesamenduari dagokionez, Txinak munduko ekoizpenaren 60% bereganatzen du, ez? Eta findaketa 95 izango lirateke, gutxi gora bera. Zentzu horretan, eta, bueno, gero, azkenean, sarreran azaldu dudan bezala, programan helburua da, azkenean, ezagutzea zergatik Txinak lortu duen horrenbesteko nagusitasuna edo primazia, lehen gai hauen ez bakarrik guztiamenduan, baizik eta prozesamenduan, findaketan, garraioan, logistikan, eta bar. Baina, hemen, zuke hasi bezala, Txinak ez ditu bakarrik bere lurzoruan, azken finean, lur arrauen erreserba kopuru handienak mundu mailan, baizik eta beste herrialde askotan ere inbertsio proiektua garatzen mineral eta lur arrauek ustiatzerako orduan erabateko abanguardia lortu du, ezta? Zer esan diezagukezu Txinak aurrera eraman dituen inbertsio eta espansio proiektu hauen inguruan? Horre ikusi dezakeguna da, adibidez, Txinaren kasuan proiektu, hau da, duela 75 urtetik, 5 urteko plan ezberdinak osatu dira, eta plan ezberdin hauetan, helburua, epe luzerako helburua behintzat, mineral hauen eta industria asetzeko autosuficienteak izatea izan da beti helburu nagusia. Beraz, hori Txinak izan ditu 5 urteko plan ezberdin batzuk, eta Txinaren nagusitasuna mineral estrategikoen katean, bereziki lur arraroetan, 5 urteko plangintza estrategikoen bidez sendotutako estrategia aktiboari dagokio. Plangintza horiek, estatu batuetatik independentea edo mendebaldetik independentea den lehen gai kate bat eraikitzea izango litzateke, eta atzerrian adibidez, zuk esan bezala, mehatokiak eskuratzea, eta barne produkzioa eta prozesamendua sustatzea, eta teknologiaren baliokatearen igoera barne hartzen dituzte, plan hauek. Beraz, lur arraroen garrantzia berezia dute, eta haien aukera monopolistikoak baliatzeko gai delako Pekin, beraz, bai merkatuaren prezioak zein kanpo politikako helburuak modu estrategikoan erabiliko dituzte. Argi dago, ez da, datu batzuk aipatzea hemen ez da, adibidez, Txina dagoeneko 70 herrialde baino gehiagotan, ez da, dauzkala inbertsio planak, adibidez, Kongon 6.000 milioi dolar inbertitu duela kobalto mehatzetan, Perun beste 5.000 milioi euro kobre mehatzetan, edota Australian 2.000 milioi dolar litio eta nikel proiektuetan. Beraz, diagnostikatu dezakegu Txinak erabateko lehentasuna ezarri duela, ez da, mineral hauek ez bakarrik erauzi, baizik eta prozesatu eta eraldatzerako orduan, eta bestetik, beste puntan genituzke, ez da, Estatu Batuak eta Europa. Hauen egoera estrategikoa menpekotasun larrikoa dela ikusten dugu datuetan, ez da? Bai, dependentzia larri batetan, behintzat, Europar batasuna gehien bat, baina baita Estatu Batuek dituzten behar izanen arabera, dependentzia larrian daudela esan genezake, ez? Datuei begiratuz gero, lur arraroetan, 80% Estatu Batuen da Europar batasunaren kasuan, 80% Txinatik importatzen dute, kobaltoan 78% txerritik ere dator, batez ere Kongotik esan bezala, litioa 25% bakarrik ekoizten dute bere lurraldean, Estatu Batuetan, egia da, Estatu Batuek litio erreserba estrategiko nahiko garrantzitsuak dituztela, bai eta Hego Amerikako mehatxe inguru ezberdinetan ere kontrol handia dutela. Beraz, Estatu Batuek egia da, ekoizpen nazionalerako muga hauek ematen dela adibidez 50garren eta 80garren hamarkada artean Mountain Pass mehatokian, zela garaia horietan munduko meategirik garrantzitsuena, Kalifornian zegoen,
Eta duela, bueno, hori da, 80. hamarkadan itxi egin ziren meatoki guzti horiek, bueno, izaten zuten arrisku eta kalte ekologikoengatik, ez? Duela urte gutxi batzuk, Donald Trumpen azken agintaldian berriro ireki zen, ikusten zutelako, azken batetan errekurtso natural hauen eskuragarritasuna oso garrantzitsua zela eta interes nazionalerako aktibo estrategikoa zela, ezta? Beraz, gaur egun munduko lurrararen ekoizpenaren 15% emango zen Mountain Pass meatoki honetan, baina findaketa Txinan egiten da oraindik. Eta 2022an estatu guztian zehar 28.000 tona ekoitzi ziren, ez? Hori gaur egungo munduko produkzioarekin alderatuta ez dira kantitate oso handiak. Arazo nagusiak zeintzuk dira? Findaketa kapazitate falta, inbertsio publiko nahikorik ez dituztela, defentsa industriaren eteteak sortzen dituela, mineral estrategiko hauek ez izatea eskuragarri, teknologia transferentzia ere blokeatuta geratzen dela, eta kostuen igoera esponentzial bat ematen dela. Gorka aipagarria da, estatu batuek ere maila teknologikoan, 50. eta 60. hamarkadetan izan zezaketen nagusitasuna, erabat eraitsia izan dela, ez? Txinako enpresengandik. Sektore hauetan esan daiteke, zuk aipatu bezala, findaketaren zati handi bat, naiz eta guztiak eta estatu batuetako lurraldearen baitan egin, gero hori fintzeko Txinako enpresei transferitzen dietela ardura edo erantzukizuna, ez externalizatu egiten dutela horre findaketa. Horrek esan nahi du, kate logistikoa edo hornikuntza kate guztia txinatarren menpe daukatela, hau da. Haiek estatu batuak herrialde garatu izanik teorian espezializatu direla, erauzketan eta txinatarrak berriz produktu horren eraldaketan, ez? Naiz eta tradizionalki ez den horrela izan eta estatu batuak izango litzateken herrialde garatuagoa. Hori da, eta gehien bat hori ez, zuk esan bezala, ez? Manufakturetan eta balio erantzi handiko produktuak sortzen, ez? Teknologia goi mailako mundu mailan, goi maila teknologia altuenekin, ez? Bai, eta azken finean estatu batuek ere argi dago Obamaren agintaldietik batez ere apustu estrategiko handi bat egin dutela autoaskitasun edo autosufizientzia energetikoari begira esaterako, ezta? Ikusi besterik ez dago, adibidez, fracking enpresei emandako lizentziak eta esleipenak, ezta? Berez ekologikoki oso kutsagarria eta oso kaltegarria den gas bat lurzorutik ateratzeko, naiz eta horrek exigitzen dituen inbertsioak askotan errentagarritasun hutsala izan, ez? Goratu behar da, esplotazio hauek errentagarriak izateko dolar upelak 110 dolarretan egon behar duela, petrol upelak barkatu, bestela ez dela errentagarria eta ez direla inbertsio horiek amortizatzen, gainera apalankamendu maila handia daukatela, hau da, enpresa horiek edo guztiaketan ardura daukaten enpresa hauek mailegu handiak eskatzen dituztela, kapitalizazio handiko inbertsioak egin behar direlako horretan, ezta? Eta energiatik haratago, autosufizientzia honi begira ere, Donald Trumpen administrazioak edo emana izan dio erantzuna, ez? Nolabait lurra arraroetan estatu batuek daukaten defizit eta menpekotasun honi ikusi besterik ez dago, ez da? Mineral Security Partnership Act delakoa, ez da? Zer bilatzen du nolabait estatu batuetako administrazioak honekin eta zenolako boterea dauka akta honek mundu mailan gertatzen diren kontuetan mineralei dagokienez. Mineral Security Partnership delako erakunde hau da estatu batuek sortutako erakunde bat, non botere harremanen analiziari dagokionez, hor koordinazio mekanismo ezberdin batzuk egongo lirateke, estatu batuen nagusitasun estrategikoa lortzeko mineralen eskuragarritasunari dagokionez, ez? Estatu batuek 200 milioi dolarko inbertsioa egin zuten erakundea honen eraketan, eta kate seguruagoak eraikitzeko helburuarekin sortu zen partnership edo erakunde hau, ez? Talde hau. Estatu batuak dira, beraz, MSP edo, Mineral Security Partnership
erakunde honen sortzaile eta finantzatzaile nagusia, bilera ministerialak estatu batuen gidaritzapean egiten dira, eta erabakiak hartzeko prozesuan beto efektiboa dute. Eta inbertsioen banaketan adibidez, estatu batuen kontrola proiektu estrategikoen finantzaketan eman eginda, esan bezala ez, $100 milioi gorako hasierako inbertsio bat, eta baldintza geopolitikoak sartzen zituen inbertsioetarako sarbidean, ez, herrialde ezberdinekiko. Aliatuen egoera eta botere eragilea, zuk galdetu bezala, aliatu nagusiak izango lirateke adibidez Australia, dela munduko litio ekoizle handiena, mehatoki garrantzitsuenak izan ezarren, litio ekoizle handiena da, 55% bereganatzen du, lurraren ekoizle garrantzitsua da baita, eta baliabideen ekoizpen kapazitatea baduen herrialdea da, ez? Beste alde batetik, Kanada, 31 mineral kritiko identifikatuta dituela, kobre eta nikelen ekoizle oso garrantzitsua dela, eta estatu batuen integrazio ekonomikorako ere oso herrialde garrantzitsua dela, ez? Ondoren, Japonia egongo zen baita, Japonia teknologia aurreratua duela findaketa prozesuetan eta batez ere ekonomia zirkularraren prozesu ezberdinetan, ezta? Apur bat, mineral hauen bizitza berriztagarria izan ezarren, nahiko teknologia aurreratua dute industria honetan. Horrez gain, inbertsio handiak dituzte teknologia transferentzia ezberdinetan, eta komentatu bezala, ez? Gehien bat, birziklapen teknologietan oso garrantzitsua da Japonia. Nahi baduzu, gatazka komertzialari buruz hitz egiten dugunean, komentatu alda, aurrekari bezala, Txinako Herri Errepublikak, 2011an Japoniari egin ziola blokeo bat lurre arraroen eksportazioi dagokionez, da horrek eragin zuela ikaragarri Japoniar industrian, ez? Adibidez, Japoniar automobilgintza industrian. Eta azkenik egongo zen Europar Batasuna, non 27 estatukide daude, merkatu kontsumitzaile erraldoia da Europa, jarraitzen du izaten, eta eskari kolektibo bat bateratzen du azken batetan, ez? Eta estatu batuentzako aktore garrantzitsua da baita mineralen eskuragarritasun hauei dagokienez behintzat. Eta gero, zuk esan duzu, ez? Nolako botera dituzte estatu batuek beste herrialdeakiko. Esan bezala, ez? Sortzailea eta finantzaile nagusia da. Eta gero, kate estrategikoen kontrola du, ez? Herrialde hauen gainean, estatu batuen enpresek lehentasuna dute proiektu berrietan, teknologia transferentziaren murrizketak dituzte, gainera estatu batuen itsasarmadaren babesa bide komertzialetarako babes aktore garrantzitsuena da, ezta? Mendebaldeko enpresa pribatu ezberdinentzako, eta gainera, erabakiak hartzeko prozesuan, estatu batuen baimena, proiektu kritikoetarako ezinbestekoa da, informazioaren partekatze selektibo bat dago, eta koordinazio militarraren menpekotasuna dute beste herrialdeek, ez? Azken baten, estatu batuak direlako munduko potentzia militar nagusiena, ez? Zuk aipatu duzu azken finean, estatu batuk ere apustu sendoa egin dutela lurra arraroen baita ere garraioak edo bide komertziala kontrolatzeko, ezta? Eta hemen ere bide batez daukagu orain arte, mundu mailan aktore esanguratsuenetako izan dena, ez? Europar Batasuna osatzen duten herrialderik garrantzitsuena gutxienez, ez? Liratekeena Frantzia, Alemania eta Italia, ezta? Datuak ikusita, benetan, hotzikarak sentitzeko moduan gaude Europarrok, ezta? Minera kritikoen eta lurra arraroen hornikuntzari dagokionez, ezta? Datuak ez dira oso baikorrak eta oso itxaronpetsuak ikusten dudanez. Zer aipatu dezakezu Europaren egoera estrategikoaz? Europaren egoera, zuk esan bezala, estatu batuena baino zertxobait kritikoagoa da, ez? Alde batetik, gordailu estrategiko askorik ez daudelako, eta behintzat momentuz esplotatzen ez direlako, ez? Erausten ez direlako. Estatu batuetan adibidez, esan dugun bezala, Kaliforniako Mountain Pass hau berriro aktibatu den heinean, edo adibidez badago beste proiektu bat ere
Estatu Batuekin bukatzeko Tucker Pass proiektua deitzen dena dagoela Nevadan, eta 2026-rako 60.000 tona litio erautziko dituela urteko, eta 1.000 milioiko dolar inbertsioa egin dutelako Estatu Batuetako gobernuak, ez? Estatu Batuetan guztira 100 proiektu aktibo daude gaur egun. Baina, bueno, Europan, egoera apur bat kritikoagoa dela esan genezake, Alemaniak dependentzia oso kritikoa du, 100% kanpotik importatzen dut, adibidez lurraren kasuan, litioaren kasuan 90% da, autoindustriaren 40% arriskuan dago, eta gainera ikusi da, ez, Ukrainako gatazka hasi zenetik, Alemaniaren produkzio edo ekospen industriala asko kaltetua ikusi dela, ez? Aipatu nahi nuen zentzu horretan, ez da, gainera Europan eta batez ere Alemanian arlo energetikoarekin arazo larriak dauzkatela, ez da, zeren energia nuklearraren arbuioa nagusitu zen nolabait, Merkelen agintaldian zentral nuklear guztiak ixteko agindua eman zen legez, eta Errusiarekin hasiera batean gas naturala hornitzeko proiektuak egin ziren, ez da, Nord Stream, bera, Nord Stream bat, Nord Stream pri, eta proiektu hauek, saboteatuak edo gutxienez, zartaraziak izan dira Nord Stream biren kasuan, eta Alemaniaren dependentzia kritikoa gas naturalarekiko handia da, ez da, Errusiarekin kontrolau galduta, Alemania nolabait ere, bere industrien lehiakortasuna neurri handi batean gas natural merketa oparo horretan oinarrituta zegoelako. Eta Ukrainako gerraren arira ere, entzun nuen Alemaniako CEO bat, edo enpresa buru oso garrantzitsu bat, sektore estrategikoetakoa esanez, Ukraina nolabait ere, gerra finantzatzen edo patrozinatzen jarraitu behar zutela, ez ezan guztiz galdu, zeren Ukrainiak, aurreko programan aipatu zenuen bezalaxe, litio erreserba garrantzitsuak dituelako, eta horretan agian datzalako ez da, Alemaniako automobilgintzako edo energia berriztagarrien sektoreko enpresa askoren hornikuntza. Erabat. Eta hori da gainera, bestalde ere ikusi da, Ukrainak mineralogikoki dituen interesez gain, adibidez, Alemaniako itxita zeuden karboi mehatoki asko berriz ireki direla, ez? Azken batetan, energia berri izan dute edonondik, ez? Eta egia da baita Alemaniak energia trantsizioari dagokionez nahiko garatuta duten industria bat dela, adibidez da munduko kilometro karratuko eta biztanleko per capita haize generadore gehien dituen herrialdea dela, ez? Eta alan da guztiz, Alemania kontsumitzen duen energia primarioaren 2% eta 4% bitartean dago, ez? Zu ikusten badozu mapa bat Alemaniakoa, dago energia eoliko parke askorekin beteta, ez? Mapa erabat beteta ikusten da. Eta Frantzia bezalako herrialdei buruz ere zer esan, ez da? Dependentzia kritikoa baita kanpoko hornikuntzarekiko, nahiz eta Frantziak Alemaniak ez bezala beste politika energetiko bat garatu. Bai, hori da. Adiez, Frantzian zu komentatu zenuen, ez? Saheleko saio horretan ere, nola Sahela zen Frantziak mineral estrategiko asko bereganatzen zituen eremu nagusiena, edo nagusi bakarra ez esatearren, horregaitik egin zuen Emmanuel Macronek, Ibrahim Traorek Burkina Faso boterea hartu eta azkenengo 4 urte hauetan, 3 urte hauetan, Frantziak egin ditu bizita ofizial asko, adibidez, Kazajistanen, ez? Kazajistan dela munduko uranio erreserba handienak dituen herrialdea, ez? Beraz, Frantziak, zuk esan bezala, beste estrategia bat izan du, adibidez, Berlinen estrategia komentatu dugun bezala, egin dute baita aliantza estrategiko bat, Europako beste herrialde batzuekin batera, adibidez, European Raw Materials Alliance, ERMA bezala ezagutzen dela, direla 300 enpresen hartze bat dute, eta 100 proiektu estrategiko dituzte, eta 2025-erako autobaterien produkzioaren edo ekoizpenaren 10%
bereganatzeko saiakera izan zuten, baina, bueno, porrot egin zuten, ez? Berlinen estrategia beraz izan da, diru askoko inbertsioa, adibidez, bueno, azken urteetan 3.000 milioiko euroko inbertsioa egin dute, birziklapen proiektu asko ere sustatu dituzte, eta findaketa lantegi berriak ere sortu dituzte, ez? Kapital publikoarekin. Beraz, bestalde, Frantziaren kasuan, 190 kanpotik importatzen dute, ekoizpenari dagokionez oraindik 1.000 tona uranio ekoizten dituzte urteko, alanda guztiz, hori ez, adibidez, Niger bezalako herrialde batetan, uranio asko importatzen zuen Frantziak, Nigerreko uranio asko, da gaur egun, adibidez, merkatu hori, ez dakit zuk dakizu ni baino hobeto seguru, eten egin da, ez? Baino bai ari direla zenbait lizentzia edo berrikusten, bueno, militar estatu kolpe horietatik jaiotako gobernu horiek nolait esateko, baina beno, datu esanguratxoa da esaterako, Frantzian 3 bonbillatik bat, Nigerretik ustiatutako uraniotik datorrela, beraz, imaginatu, Frantziak daukan dependentzia estrategiko esaterako, ez, uranioari dagokionez, Niger bezalako herrialdengandik, ez, ez balitz Frantziako enpresek bertan duten nolabaiteko monopoliogatik, Frantziako hornikuntza katea narriatua izango litzateke. Behin aipatut hau, azken finean, ondorio ez da daitekena da, ez da, Europak orokorrean dependentzia larria daukala, baita ere, berriro ere, Txina bezalako herrialdekiko, ez da? Bai, hori da, zuk esan bezala, ez, esan duzu Nigerren kasua, ez esatearren, Nigerren biztanlearen 190 duela 3 urte ez zuela etxean argindarrik, ez? Baina, bueno, adarretatik ez joateko, bai, Frantziaren estrategia, eta, bueno, Europar herrialdeen estrategia azken batetan, azkenengo momentuko presak dira, ez? Adibidez, Frantziak egia da, birziklapen proiektu handiak egin dituela, gaur egun kontsumitutako lurrarraren 17% berreskuratzen dituzte, egia da, prozesu hauek energia asko eskatzen dutela, eta kostu ekonomiko handia dutela, ez? Beraz, konpainia pribatu askorentzat ez dela errentagarria momentuz, ez? Proiektu berriak ere egin dituzte, adibidez, Ebos Les Bains, Europaren lurrarraro meatoki handiena izango litzateke, 2026ko produkzioa hastea espero dute, honek ere, bueno, kalte ekologiko nabarmenak eginik, beraz, ikusiko da, ea nola badauden protestak edo proiektu hau etetea lortzen duten, edo ez, ikusiko da. Da, helburua izango litzateke Frantziarrentzat, Europaren behar izanen 10% estaltzea behintzat. Poloniaren kasuan ere, adibidez, Polonia kobre ekoizle nahiko garrantzitsua da, Europako bigarren ekoizlea da, 450.000 tona ekoizten dituzte urteko, eta 5 meatoki aktibo dituzte, ez? Beraz, Europarren erronkak, ez dituztela lurrarrarorik ekoizten, findaketa kapazitatea oso mugatua dutela, eta teknologia dependentzia handia dutela, ez? Gehien bat, Txinatik eta estatu batuetatik, ez? Baina baita Errusiatik ere. Beraz, egoera orokorra, Europar Batasunean izango litzateke, hori ez, lurrarraroetan, 198 Txinatik datorrela, litioa 190 atzerritik, kobaltoa 196 Kongotik, eta horrek dituen arriskuak izango litzateke autoindustrien kolapsoa, energia trantsizioaren atzerapen nabarmena, eta enplegu galera handiak, ez? Beraz, erantzun instituzionalak izan dira, Europear Komisiotik Critical Raw Materials Act osatzea, eta 2030erako helburu ezberdinak dituzte, ez? Hala nola, 110% ekoizpenaren 110% barnean ematea, findaketaren 140% ere bertan egitea, eta birziklapenaren 115%. Zenolako inbertsioak egin dituzte? 2.000 milioi euro proiektu publikotarako, eta 10.000 milioi euro erakunde enpresa pribatuetan inbertitzeko, ez? Beraz, Europaren egoera nahiko larria da, ez? Aktore geopolitiko garrantzitsuenen artean, kritikoena. Azken finean ikusi besterik ez dago ere, zuk aipatutako automobilgintza industrialen kolapsoa. Alemanian bertan,
Mercedes-Benz edo Volkswagen bezalako enpresak dagoeneko hasi dira galerak pilatzen, kaleratzeak egiten, eta hor azkenean ikusten den egiturazko arazoa da, ez da, Txinako batez ere automobilgintza enpresekin lehiakortasuna nabarmen galdu dutela, teknologikoki atzeratuak geratu dela, batez ere garraioaren elektrifikazioari begira, eta baita ere mineral estrategikoetan barne mailan erreserba estrategikorik ez edukitzeak eta dena kanpotik importatu beharrak ere Europa uzten duela oso posizio txarrean, ez da? Gero ere badago beste kontu bat, azkenean, naiz eta mineral estrategiko hauek, albidetu trantsizio energetikoa eta garraio sektorearen elektrifikazioan aurrendi batean, gas kutsakorrik ez igortzeko atmosferara eta horrela, aldaketa klimatikoa eta berotegi efektua geratzeko, ez dena esaten da, ez da, adibidez horrek talka egingo lukela esate baterako Europako inguru giro legediekin, zeren erauzketa hauek garbitik ez daukate, zer azken finean gas kutsakor asko isurtzen dira atmosferara, ekosistemari eta biodibertsitate kalte nabarmena egiten zaio, habitat naturalari, azken finean kontraesanean dago ez da Europak berak dauzkan baita ere lege ekologiko oso zurrunekin, ez da? Beraz hori arazo erantzi gehigarri bat izango litzateke. Europako diagnostikoa behin eginda, pasa gaitezen zerara, Errusiara, beste mundu mailako beste herrialde garrantzitsu batera. Errusia azken finean oso herrialde oparoa da baliabide naturali dagokionez, ez bakarrik hidrokarburoekin, petroleo gasa, baizik eta urrea, uranioa, diamanteak, egurra, ura eta beste hainbaten, baina lurra dago hauetan ere Errusiak badauka zer esana, ez da? Bai, zuk esan bezala, ez? Munduko errekurso naturaletan herrialde aberatsena izango litzateke, ez? Petroleo eta gasaz aparte, eta lurrarak zuk esan bezala, mineral estrategiko asko dituzte, eta erreserba estrategiko nahiko, gordailu nahiko potenteak dituzte. Adibidez, nikelaren kasuan, munduko bigarren ekoizlea izango litzateke, munduko 11%, paladioa munduko lehen ekoizlea izango litzateke, 40%, aluminioa bigarren ekoizlea baita, 6%, eta lurrarraroen produkzioan edo ekoizpenean 1% baino gutxiago dute gordailu handiak izan arren, ez? Teknologia atzerapena dute findaketa prozesu batzuetan, behintzat, beste batzuetan ez, baina hori ez, inbertsio falta ikusi da apur bat garrantzia gehiago eman diotela Ukrainako gatazkan sartu ondoren, ez? Beraz, estrategia, nik uste dut, Ukrainako gatazkaren ondorioz aldatu egin dela, eta adibidez, Asiarekiko lankidetza handitu egin dela, eta lankidetza hau indartzen saiatu direla, ez? Barne kontsumoa bultzatuz, balio kate osoa garatzen saiatuz, eta barne hornidura katea garatzeko, azken batetan, mineral estrategiko hauek erausteaz gain findatu egin behar dira, ez? Balio erantziko produktuak zor ahal izateko, ez? Beraz, gehiegizko dependentzia ekiditen saiatu dira. Errusiak nolabait Europako beste herrialdeekin alderatuta, ez? Ikusten da abantaila konparatiboa daukala baliabide naturalen jabetzan, baina gero atzerapen tekniko-zientifiko nabarmena daukala, ez? Horiek erautzi eta nolabait transformatzeko era manufaktura estilo batean, ezta? Beraz, etengabe ikusten dugun kontu bat, eta orain sartuko gara saioko 3. atalean, nolabait esateko, da Txinak daukala hemen, herrialden hornitzaile nagusia dela mineraletan, eta ez bakarrik mineraletan, baizik eta mineral horietatik eratorritako ondasun guztietan, edo ia gehienetan, mintzat esateko. Orduan, gure helburua da hemen esploratzea edo arakatzea zergatik. Ze arrazoiek eraman duten Txina era horretako nagusitasuna inposatzera lurralde eta mineral estrategikoen ez bakarrik guztiaketan, baizik eta prozesamenduan, birfinketan, garraioan, produktu manufakturen merkaturatzean, eta bar luze bat, ezta? Orduan, atal honi ekinez,
Ze garrantzia dauka, lehenik eta behin Txinarentzako mineral estrategikoen kontrolak bere ekonomiarako eta bere gizartearen ongizaterako? Hmm. Bueno, mineral estrategikoak Txinaren kasuan, adibidez lur arraroen kasu konkretuan, industriaren bilakaerari eta garapen historikoari dagokionez, Maoren agintalditik, mineral estrategiko batzuk izan zituzten, da mineral estrategiko horien, taldea handituz joan izan da, eta batez ere Deng Xiaopingen agintalditik, lur arraroen garrantzia estrategikoa azpimarratu zuen agintaldi honetan Deng Xiaopingek, eta adibidez, herrialde arabiarretako petrolioarekin konparatzen zuen, ez? 70 da 80 hamarkada bitartean, ez? Adibidez, lehen komentatu dugu, 80 hamarkadan, Estatu Batuek Kaliforniako Mountain Pass meategi hau itxi zutela, eta txinatarrek ikusi zuten industria horretan garrantzia, edo, importantzia estrategiko nahiko nabarmena zuela, eta plan kinkenal edo 5 urteko plan ezberdin batzuk garatzen hasi ziren, mineral estrategiko hauen hornidura katea bere ganatzeko, ez? Eta 80 hamarkadarako lur arraroen ekoizle nagusiena bihurtu zen, ez? 10 urtetan. 2000 urtean, prozesamendu teknologien kontrola ere lortu zuten, eta 2010an esportazio murrizketak ezartzea lortu zuten, adibidez, lehen komentatutako Japoniako kasuarekin, ez? Eta 2028an berriz, ikusi da, teknologia aurreratuenetako erabilera, edo, ekoizpena, beraiek dutela, beraien hornidura kateekin, ez? Beraz, ekoizpen datuei dagokienez adibidez, munduko 60% koizten dute, lurrararen kasuan, hau da, 140.000 tona urteko, 400 enpresa ezberdin daude industriaren katean, gehien bat erakunde pribatuak dira, baina erakunde garrantzitsuenak publikoak dira. Ondoren komentatuko ditugun bezala. Adibidez, hori ez, 400 enpresa hauetan, $1.000.000.000 Estatu Batuarretako inbertsio balioa ezarri dute, ez? Eta zenolako estrategiak eraman dituzte, zuk lehen esan duzun bezala, bai Afrikarekiko estrategia ezberdin bat, baita Saheleko saio horretan komentatu zenuen bezala, win-win erlazio hauek hartuz, 57 herrialdeetako proiektu ezberdinak sortu dituzte, azpiegituren truke, baliabideak lortuz, eta agian garapen asimetrikoa izan daiteken arren, orain arteko garapen simetrikoena dela esan genezake, ez? Adibidez, mendebaldeko, Europako edo Estatu Batuetako politika ezberdinek egin dutenekin alderatuz gero behintzat. Bestalde, Amerikan ere presentzian nahiko garrantzitsua dute, $18.000.000.000 inbertsioak egin dituzte azken urtetan, 32 proiektu aktibo dituzte, eta beraien helburua izango litzateke elkarlan teknologikoa egitea, ez? Beraz, ikusten da, Txinaren estrategia globala, hau da, dituzten inbertsio zuzenak atzerrian, nahiko garrantzitsuak direla, ez? Zuk lehen komentatu dituzu baita uste dut, Kongon inbertitu dena, Perun edo eta Australian inbertitu dena, ez? Adibidez, Perun kobre mehatxetan, Kongon kobaltoarekin, eta Australian litio eta nikel proiektuekin, ez? Eta guzti hori artikulatzen da Belt and Road proiektu horretan, ez? Zuk lehen komentatu duzun bezala, dira 70 herrialde baino gehiago daude proiektu honetan, proiektu ezberdin hauetan sartun da, 2000 proiektu baino gehiago daude aktibo gaur egun munduan zehar, eta 6 eta 8 bilioi dolarreko inbertsioa izan dute azken urtetan, ez? Beraz, baliabide estrategikoen kudeak eta integral hori, estatuko jabetza eta kontrol zorrotz batekin osatu da, baina baita ere, erakunde pribatuekin kolaboratuz eta kooperatuz, ez? Merkatuaren espekulazioa desagerraraziz noski, baina, hori ez, azken baten herriaren jabetza kolektiboa bermatzeko, ez? Edo aberastasun nazional hori, ez? Beraiek esaten duten bezala. Eta horiek egituratu dituzte 5 urteko plan ezberdinekin. Zuk egin diguzu aurrerapen bat, ezta? Hemen ikus dezakeguna da, azken finean, eredu ekonomikoen
talka nabari bat dagoela. Mendebaldean, azken finean, lehen aipatu dugu bezala, mineral estrategiko hauen ustiak eta bera dakarren prozesu guztia, ekonomikoki errentagarria izatetik urruti geratzen da. Azken finean, inbertetu behar diren diruzak eta kapitalak era horretako proiektuak aurrera eramateko behar den energia erabilera, ezta? Adibidez, itzulera energetikoa deitzen dena, ezta? Inbertitutako unitate energetiko bakoitzetik zenba lortzen den, ez? Eta uste dut mineral estrategiko hauen kasuan itzulera tasa ez dela bat ere handia, eta orduan enpresa hauek ez daukatela nolabait pizgarri handirik inbertsio hauek aurrera eramateko, ez? Edozein kasutan askotan ikusi izan da, ezta? Estadue beraiek, hori pizgarri monetarioak, pizgarri fiskalak edo era guztietako promozio proiektuak aurrera eraman dituzela enpresa hauek animatzeko bertan inbertitzera, naiz eta askotan denak bukatzen duen burbuia finantziero espekulatibo bat izaten. Azken finean, esaten da ez dakizen lizentzia emango direla, eta enpresa baten burtsako akzioek, Teslaren kasuan bezala, esaterako Elon Musken kasuan, gora egiten dute etenik gabe, pentsatuz litioak izango duela ikaragarrizko ustiak eta areagotze esponentzial bat, baina gero benetan hor atzetik ez dago ezer, ez? Dena da azken finean burtsako baiben espekulatiboen arabera antolatutako askotan iruzur piramidal hutsa, ezta? Eta hemen horren ifrentzua, nolabait esateko izango litzateke Txinak aurrera daraman politika, ezta nolabait estatuaren esku hartzea handia neurri handi batean, eta baita ere konpainia pribatu askorekin aurrera daramatzan lankidetza proiektuak eta babes proiektuak baita, ezta? Bai, hori da, ez, komentatu ditugun, 5 urteko plan ezberdin hauetan, ez, ja da, duela 75 urte hasi ziren lehen 5 urteko plan horiek, uste dut, gaizki ez banabil, 1953an izan zela lehen plan kinkenala, eta lehen komentatu bezala, Deng Xiaopingen agintaldian egin ziren lehen plan kinkenalekin, hasiera batetan, el gran salto adelante bezala ezagutu izan dena, horren ondoren urte batzuetan ez ziren egon 5 urteko planak, baina Deng Xiaopingen agintaldian egin ziren lehenengo plan 5 urteko plan hauek, azpimarratzen zuten mineral estrategikoen garrantzia, ez? Eta bereziki lurrarraroen kasuan, ez? Ze lurrarraroak komentatu bezala, taula periodikoko 17 elementu dira, ez da mineral bat, dira hainbat mineral, da harinauko saioetan ere azaldu dugun bezala, beste mineral askorekin ere meatokietan aurkitzen dira, ez? Adibidez torioa eta uranioarekin ere. Beraz, azkenengo 5 urteko plan hauetan zenolako helburuak bete dituzte eta zenolako proiektuak dituzte gaur egun zirriborroan dagoen 5 urteko plan berri honetan, ez? Planifikazioaren hierarkia hasteko izango zen garrantzitsuena, ze 5 urteko plana, sektore estrategikoen planen barnean hartzen dira eta probintzietako planak ere hartzen dira kontuan, ez? Beraz, ikusten da, herrialdean zehar dauden aktore politiko ezberdinek ere pisu handia dutela, ez? Erabaki hauetan. Beraz, koordinazio perfektu bat ematen da, edo koordinazio nahiko efizientea ematen da maila guztietan, ekonomia osoaren ikuspegi integral batetatik, eta azken batetan duten helburua da krisi kapitalistak ekiditeko diseinatuta daudela, ez? Zuk lehen esan duzun bezala, ez direlako momentu laburreko edo epe laburreko etekinetan edo mozkinetan oinarritzen, ez? Beraz, azkenengo 5 urteko plana izan zen 14. 5 urteko plana, 2021 eta 2025 bitartean osatu zena, edo osatzeko dagoena, ez? Esan bezala, orain datorren martxoan edo maiatzean argitaratuko dute ofizialki gaur egun zirriborroa den 5 urteko plan berria, ez? Beraz, 5 urteko plan honetan, 7 sektore estrategiko zehaztu ziren, $2 bilioi inbertsioa eman zen 5 urteko planean, 5 milioi lanpostu berri eragin zituen, enpresa erakunde publiko ezberdinetan, eta erakunde exekutiboak adibidez, estatu kontseilutik, baliabide ministeritzara eta enpresa publikoetara bideratzen zirela, ez? Azken baten hori izan da, 5 urteko plan hauetan,
erabili den eskema, ez? Edo hierarkia politikoa, ez? Beraz, ze helburu nagusi izan ditu? Azkenengo plan honek, teknologia berdearen garapena bermatzea, energia burujabetzaren handitzea, burujabetasun hau handitzea, mineral estrategikoen segurtasuna lortzea, bai ikerketan, bai ekoizpenean, bai sailkapenean eta bai birziklapenean, ezta? Hau da, ziklo osoaren kontrola bereganatzen, eta energia trantsizio koordinatu bat nahi dute 2025erako 1200 gigabait jarri zuten helburu bezala energia berriztagarrietan sortzea, ez? Beraz, ikusi dugun bezala, ez? Txinak azken baten izan ditu helburu nahiko handiak eta helburu guzti horiek betetzen joan izan da, ez? Azkenengo 5 urteko plan honetan, behintzat energiari dagokionez, ez? Beraz, lehen komentatu dugun bezala, erakunde publikoen koordinazio nahiko komplexua egongo zen, adibidez, Sinosem dela kimika industria, Txinalko, adibidez, aluminio eta kobrea erausten da fintzen dutela, edo Min Metal mehatxaritzan erakundea, ez, erakunde publikoa. Eta aplikazioak, hori ez, lehen esan bezala, herriaren burujabetza teknologikoa lortzeko izango litzateke, ez, adibidez, energia trantsizioan, eguzki panel eta bateria masiuek, energiako burujabetza nazionala bultzatzen dute, bere esaten duten bezala, mendebaldeko edo mundu mailako krisi energetikotik independentea izateko, ez? Eta beraien autornikuntza hori behintzat bermatzeko, ez? Edo bermatzen saiatzeko, ez? Digitalizazioaren kasuan ere, 5G sareak eta telefono adimendunak edo smartphone hauek elementu hauek dituzten datuak baliabide nazional gisa ere hartzen dira, privatizaziotik babestuta egongo direlako, ez? Hau da, adibidez, Huawei bezalako erakundeak, dela erakunde publiko-pribatua, izango litzateke da kooperatiba bat, azken finean, eta Huawei ere garrantzia estrategiko nahiko handia eman zaio, ez? Adibidez, 5G sare hauetan eta 6G sare guzti hauetan, ez? Beraz, segurtasun nazional bezala, elementu guzti hauek hartu beharko litzateke industria militarrarekin batera, ez? Industria militar indartsu bat izateko, mundu burujabe eta baketsu batean, edo baketsu baten aldeko apustua egiten dutelako, ez? Beraz, hauek izan dira, azkenengo edo orain osatzeko dauden azken 5 urteko plan hauetan izan dituzten helburuak eta izan dituzten ezaugarri nagusiak. Neurri handi batean, ez da, ondo azaldu duzuzuk azken finean Txinaren baitan, ez da, erabateko koordinazio edo harmonia handia dagoela estatu erakunde edo enpresa publiko eta baita ere inbertsio pribatuan hartzen duten enpresen artean, ez da? Azken finean, Txinak ere azken Deng Xiaopingen agintalitik hasiera batean potentzia esportatzailea handia bihurtu zen, ez da? Balio erantzi gutxiko produktuak eta esportatzen, baina horrek ahalbidetu zion dibisa soberakin ugari metatzea bere kontu korrontetan, batez ere banku zentralak olakoak edukitzea, eta beraz, nahiko kaudimen eta nahiko likidezia edukitzea ez, olako inbertsioak exigitzen duten, ez da, kapital volumena finantziatu ahal izateko, ez da, zeren azken finean, nik uste dut, edo ez dakit bat zatu zen erekin, Txinako estatuak kaso askotan hasiera batean, galerak onartu behar izan ditu sektore honen hasierako pausuetan, geroago erabateko abantaila eta praktikoki monopolio naturala lortzeko, ez da? Bai, erabat ados. Eta orainik zirriborroan dagoen azken 5 urteko planean, ere, argitaratuko dena gaizkiz banabile martxoan, argitaratuko da, edo maiatzean, nago ez dauka seguru, argitaratuko da 2025-2030ko 5 urteko plana, ez? 15. 5 urteko plana. Eta 2030erako karbono neutraltasuna betetzea espero dute, ez dela gutxi, munduko lider teknologikoa bihurtzea, energia burujabetza erabatekoa izatea, mineral autosufizientzia noski, eta koherentzia estrategiko perfektu bat nahi dutela
argitaratu dute azken zirriborro honetan, ez? Ekoizpen katearen integrazio osoarekin, ez? Bai, mehatxaritza, findaketa, fabrikazioa eta balio erantzi handiko produktuetan muntaketa, ez? Estatu kontrola maila guztietan ematea, ez? Da, beraz, eskaintza eta eskarearen modelaketa zientifiko bat ematea, ez? Beraiek esaten duten bezala, aurrezan zientifiko, sofistikatuak, konplexuak, inbertsio publiko masiboa eta garapen harmoniko bat izan dezaten, ez? Edo garapen ahalik eta harmonikoena. Bai, azken finean izango litzatekena da eskala ekonomia bat edukitzea, ez? Non zuke kapaza zeren produkzioaz gain, logistika, garraioa, merkataritza, publizitatea eta salmenta kontrolatzeko, ezta? Beraz hor argi dago, Txinak asmatu duela neurri handi batean sektore guzti horren katea kontrolatzen, eta ez hori bakarrik baizik eta gero ere, ez hori erabiltzen benetako sektore estrategikoetan edo gaur egun abanguardia teknologikoa dagoen sektoretan ere bere nagusitasuna inposatzeko. Izan hauek, energia berriztagarriak, automobilgintza sektorea, produktu farmazeutikoak, energia nuklearra, itsasogintzan ere bai, baita ere konputazio kuantikoan, eta nola ez, ezta? Inteligentzia artifizialean. Sektore guzti hauek ezin dira azken finean ulertu, ezta? Lur arraro edo mineral estrategiko hauek gabe. Bai, erabat. Da baita adimen artifizialari buruz, edo inteligentzia artifizialari buruz, hobeto gehiago ezagutzen dena, mineraleen eta ur gezaren behar izan handia dute, ez? Eta beraz, errekurtso nahiko estrategikoa da, ez? Interesgarri egongo litzateke beste saio bat egitea adimen artifizialari buruz, egia esan. Zalantzari gabe, etorkizunean espero dugu gai hau jorratu ahal izatea. Beno, entzuna izan duzuen bezala, Gorka Elorriagak hainbat datu eskaini dizkigu, mineral estrategikoek eta lurrararoek hainbat sektore ekonomikotan eta ematen ari diren berrikuntza teknologikoetan daukaten garrantzia azpimarratzeko. Geroz eta altxor preziatuagoa bihurtu dira hainbat herrialderentzat, azken finar abanguardia teknologikoaren lehen sailkapenean edo sailkapeneko lehen postuetan hobeto esan da egonei baldin badute funtsezkoa da lehen gai hauen gaineko kontrola eta datuek ikustarazten dutenez Txinak hartu du aurrea lehia honetan eta argi dago bere nagusitasuna era irmo eta era iraunkor batean inposatu duela. Besterik gabe, espero dugu programa zuen gustuko izatea eta baita ere adierazi nahi dizuegu programa honek bigarren zati bat ere izango duela. Baina zati hau Txinak eta Estatu Batuek lur arraroeken baitan edo daukaten gerra komertziala aztertzeko izango da. Horretarako gurekin Borja Macías, zientzia politikoetan lizentziaduna eta gaur egun EHUko irakaslea izango dugu. Saio hau dagoeneko grabatuta dago eta editatu beharra izango dugu eta espero dugu abenduan zehar argitaratzea zuek guztiok entzun dezazuen eta uler dezazuen baita lurrararoen baitan gatazka geopolitiko honetan ze garrantzia duen, ez da, Txinaren eta Estatu Batuen arteko konfrontazio honek. Azken finean, konfrontazio hau ez da lur arraroetara mugatzen, beste hainbat arista ere eta beste hainbat aldagai ere badauzka, baina lur arraroek bere biziko garrantziare badaukate gerra honetan. Beraz, hemendik gutxira ez galdu aukera Borja Macías bezalako aditu bat entzuteko, izan ere Borja Macíasek hainbat lan argitaratuta dauzka, akademikoa guztiak Txinaren inguruan. Eta besterik gabe, honekin agur esan nahi dizuet. Azken finean euskaraz programak grabatzea, editatzea eta argitaratzea plazerrutxa da niretzat, bai Carlosentzat eta bai niretzat, azken finean gu biok ari gara lokutore lanak egiten, nahiz eta ni duela gutxi sartu, eta azken finean zuen ekarpenik gabe hau ez litzateke posible izango. Beraz, beti eskertuko dizuegu programa honi edapena ematea, euskaldunen artean nolabaiteko
edapen lanak egitea, iruzkinak ere ustea noski, beti ere errespetutik egiten baldin badira eta eraikitzaileak baldin badira guztiz ongi etorriak dira eta arregaiak dira ere guk aurrera jarraitu ahal izateko. Besterik ez, honekin amaitzen dut, ondo izan guztioi eta beste bat arte. Eskerrik asko hor egoteagatik astero.